Historia. Berezi hartua Sagardoak, sagardoari lotutako familia enpresa da. 1870 urtetik hain zuzen ere. Orduan egin genuen lehen aldiz berezi hartua Sagardoa, Ergobian zegoen egoitza zaharrean. Mende bat geroago, 1970 gure sagardotegia egun astigargan duen eraikinera mugitu zen, sagardua ekoizteko. Orduz geroztik eta modernizazio prozesu batzuen ondoren, berezi hartua sagardo naturalaren ekoizpeneko erreferentzia bilakatu da, bi oinarrirekin. Familia negozioa tradizioa errespetatuz, eta errespetua eta eskerona gure bezero fidelei. Sagardoa. Sagardoa graduazio baxuko edari alkoholduna da. Sagarraren irakindako muztioarekin ekoitzia. Bere freskotasunak edari erakargarri egiten du. Batez ere udan eta udazkenean, baina gustura edaten da urte osoan. Historikoki, sagardoa beti hartu izan da edari natural eta osasungarri gisa. Sagarra. Sagardo naturala ekoizteko erabiltzen dugun lehen gai bakarra sagarra da. Sagardo on bat lortzeko derrigorrezkoa da fruituak heldutasun egokia lortzea, fruitu horrek dolarean emango duen errendimendua ona izan dadin. Sagarraren bilketa urria hasieran egiten da, eta ekoizpen prozesua berehala hasten da, ekoizpen hori sagar mota eta eguraldi baldintzen araberakoa bada ere. Sagar mota ezberdin asko daude sagardoa ekoizteko. Ia denak 3 taldetan sailkatzen dira: azidoak, mikatzak eta gozoak. Berezi hartuan, Galizia, Frantzia eta bertako sagarra erabiltzen ditugu. Bertakoak ez diren sagarren erabilerak sagar horren ekoizpen murrizketarekin du zerikusia, baina azken urtetan hazten ari da bertako sagarraren ekoizpena. Eusko Label bezalako enpresa batzuk bertako produktuak sustatzeko egiten duten lanari esker. Garbiketa. Sagarra kamioietan garraiatzen da gure sagardotegiraino. Behinan, sagarra era soltean deskargatzen da eta ur biltegi batera lotuta dagoen ubide batean jarri. Ur biltegi horretan errestatzea egiten da. Sagarraren garbiketa, banaketa eta txikitzea lortzeko. Lehen fase honetan, sagarrari itsatsita dauden harriak eta lurpuskak urazpian geratzen dira. Ondoren, bonboa pasata, hostoak, adaskak eta sagar ustelak kentzen dira. Azkenik, eskuz egiten da azken hautaketa, helduegi dauden sagarrak kentzeko. Sagar horiek, sagardo natural, indartsu eta egokiaren ekoizpena oztopa dezakete. Txikitzea. Banaketa egin ondoren, sagarra txikitzen duen makinara botatzen da. Han, sagarra txikitzen da, ondoren egiten den zanpatzea erraztu eta bere jatorrizko zaporean mantentzeko. Txikitzea tentu handiarekin egin beharreko lana da, eta ezingo du gehiegizkoa izan, hala eginez gero, zuku zikina emango duelako, eta zuku hori argitzea zaila izango delako. Zanpatua. Zanpatuak aurrera egiten duen heinean, mami edo orea dolare neumatikoan sartuko da, eta horrek eraberean muztioa aterako du. Muztioa zanpatu automatikorako prest dagoenean, ordubetez beratzen utziko dugu. Dolaretik lortzen dugun muztioa zikina, gozoa eta lodia da, kalitatezko sagardoa lortzeko ezinbesteko oinarria. Zanpaketan muztioa lortu ostean, muztioa biltegi bateraino eramaten da pompa eta tutu malguen sistema baten bitartez. Modu horretan, dekantazioa errazten da eta hartzidura hasi. Biltegiak material ezberdinetakoak izan daitezke. Berezi hartuan, 61 kupel ditugu, egurrezkoak, poliesterrezkoak eta altzairu erdoilgaitzarekin egindakoak. Kupela horiekin batera izoztutako 2 industria nabe ditugu, hartzidura gure beharren arabera kontrolatzeko.
Zanpatzearen ostean, txikitutako sagarren mami hondakina sortzen da, eta mami hori abereak elikatzeko eta kosmetikoen ekoizpenerako erabiltzen da. Modu horretan, hondakinen jasangarritasuna ziurtatzen dugu, ingurugiroa eta naturarekin bat eginda. Txotx garaia. Txotxa kupelean dagoen sagardoa dastatzeko egiten den usadioa da. Normalean, urtarrilaren 20, San Sebastian eguna baino lehen egokitzen den ostiralean izaten da. Berezi hartua sagardotegiko txotx garaia maiatza bukaera arte luzatzen da. Usadio hau, sagardo egileak handizkariekin, jatetxeekin, elkarte gastronomiko eta beste pertsona batzuekin egiten zuen dastatzean dauka jatorria. Guzti horiek, sagardotegira joaten ziren kupel ezberdinetako sagardoa dastatu eta eurentzat onena zena erosteko. Gaur egun, txotx garaia Euskal Herriko hitzordu gastronomiko ezagunenetakoa da. Sagardotegietako ohiko menuan, euskal gastronomiako produktu ezagunenak dastatzen dira. Bakailaoa eta txuleta. Lehen platera, bakailao tortilla izaten da, eta bigarrena, bakailao frijitua piper berdeekin. Azken platera, iditxuleta izaten da, sagardotegiko menuko unerik gorena, idiaragei bikain bat lagun edo familiarekin partekatzea. Postreak 3 osagai ditu, gazta, irasagarra eta bertako intxaurrak. Tradizioak dio mahai bueltan zutik jatea dela ohitura, baina alor horretan ere bilakaera egon da, eta gure bezeroei eserita edo zutik jateko aukera ematen diegu. Sagardotegian, sagardo kupelak jantokiaren inguruan kokatzen dira, eta sagardotegiko jabeak irekitzen ditu kupelak, mojon oihu eginez. Gaur egun indar handiagoa dauka txotx hitzak. Oihu hori entzun ondoren, sagardoa dastatu nahi duen orok edalontzia hartu eta kupelera hurbildu bestelanik ez du, bere txanda iritsi zain geratuta. Kupelera iristen den lehena jabea izan ohi da, eta jabea ez bada, kupela irekitzeko erantzunkizuna daukan pertsona. Pertsona hori izango da kupeleko iturria itxiko duena, zain dagoen jende guztiak bere edalontzia bete ostean. Sagardoa freskoa zerbitzatu behar da, inoiz ez hotza, 10 eta 12 graduen artean. Altuera jakin batetik bota behar da, ez gehiegizkoa, beira finez egindako edalontzi zabal batean. Modu horretan lortuko da txinparta sortzea, berehala lehertu eta desagertzen diren karbono oxido burbuilak. Edalontzia 2 hatz inguru bete behar da, eta edalontzian dagoen kopurua txanda bakarrean edan behar da. Edan nahi den kopuru zehatza bakarrik hartuko da. Sagardoa presarik gabe edan behar da, baina trago bakarrean, sagardoa edalontzian denbora luzez uzten badugu, bere ezaugarriak galtzen hasiko baita. Edalontzia 2 hatz inguru bete behar da, eta edalontzian dagoen kopurua txanda bakarrean edan behar da. Botillaratzea. Kontsumoa egiteko unerik onena zein den zehaztu ostean, botillaratzeari ekingo zaio. Sagardoa berde koloreko ohiko botilletan sartzen da. Horretarako aintzat hartu behar dira botillaren garbitasuna eta sagardoak airearekin kontakturik ez izatea. Behin botillaratuta, gure sagardoa merkaturatzeko prest dago. Berezi hartua etiketa erakutsiko du, behar den moduan, eta baita Eusko Label etiketa ere, sagardoa Euskal Herriko sagarrarekin ekoiztu bada. Gaur egun botillaratzea urte osoan egiten den prozesua da, gure hozte gailuei esker. Botillaren tapoiak kortxoa izan behar du derrigor. Kortxoak ezin du porotsua izan. Hala balitz, botillan aire gehiegi sartuko litzatekeelako. Kortxozko tapoia oso elementu garrantzitsua da, sagardoa botillan behar moduan kontserba dadin. Merkatuan hainbat kortxo mota daude. Aglomeratuekin hasi eta naturalekin jarraitu. Kortxozko tapoiak daukan barneratze graduak sagardoaren kontserbazio baldintzetan eragiten du modu garrantzitsuan. Tapoiak ezin du botillan ondoratu, eta ez da botillatik gehiegi atera ere.
botila. Beste hainbat edaritan likidoa edalontzira botatzen da zuzenean, baina sagardoarekin bestela egiten da. Buruaren gainetik botatzen da sagardoa, likido kopuru txikia, sagardo horrek edalontziak kolpatzean sagardoa utzi eta oxigenatu dadin. Sagardoa botatzen duen pertsonak tente egon behar du, baina behartu gabe, lasai. Edalontzia dagoen besoak berantz luzatua egon behar du. Inklinazio txiki batekin, sagardoa edalontziko alde baten kontra hauts dadin eta ez edalontziko ondoaren aurka. Dastatzea. Sagardo dastatzeak eta bere analiziak 5 zentzuak prest edukitzera behartzen du. Batez ere ikusmena, usaimena eta zaporearen zentzuak. Ikusmenari dagokionez, koloreari erreparatu behartzaio batez ere. Edalontzian gas karbonikorik ba ote dagoen, garbitasuna, distira, jariakortasuna eta abar. Sagardoa zerbitzatzen denean sortzen den apar artifizialak azkar eta erabat desagertu behar du. Usaimenari dagokionez, intentsitatea, kalitatea eta lurrinen izaerak dauka garrantzia. Zaporeari dagokionez, oinarrizko 4 zaporeei erreparatu behartzaie. Gozoa, gazia, azidoa eta garratza. Baita zapore horien arteko nahasketari ere. Sagardoa ontzat jotzen da bukaeran halako gozotasun apala uzten badu. Hala bada, produktu lehorra dela esango da, ondar azukrerik gabekoa. Dastatze hori egin ostean, sagardoarekin gozatu besterik etzaigu geratzen. Sagardoa ondo prestatuta eta zainduta dagoenean, edari freskoa da, tonikoa, elikagarria eta osasungarria, eta zapore exigenteenak asetzeko moduko.